Gogoratzen zara? Pentsatu momentu batez. Badakizu zenbat gauza bizi izan dituzun banku baten inguruan? Gainean, aurrean, atzean, banku baten bueltan, kalekoan, plazakoan, parkekoan, zure auzokoan. Zenbat gauzetarako erabiliete duzu? Bakarrik edo lagunekin, hitz egiteko, barre egiteko, edo negar egiteko. Edo besterik gabe denbora pasatzeko. Azken finean, bizitza bizitzeko banku bat. Historia hau Durangoko auzo bateko banku baten historia da. Sumindura, antolaketa eta erreibindikazioa hazten ikusi dituen banku baten historia. Auzo baten eskaera txiki baina garrantzitsu baten historia da. Auzo honetako jendeak udalari eskatu zion banku bat jarri eta ingurua atontzea. Udalak ordea, entzungor egin eta auzolanean atondu behar izan zuten ingurua. Gobernuan zeudenak, begiak izan arren begiratzen ez gintuelako, belarriak izan arren entzuten ez gintuelako. Egizu ba, bankuak bizitzaz loratzea. Eta Durangon ere 40 urteko udal entzungor, itxi eta axolagabeak historiara pasatzea.